Irma Salgado bega naiz, Debako herrian jaioa eta bertan bizi naiz. 56 urte ditut. Nire aitona amonak Alzheimerrez gaixotu ziren, haiek zaindu nituen denbora baten zehar. Eta hildua jarraituz, nire erdi mailako modulua hasi nuen, mekan. Nabarmenduko nuke irakasleen empatia, gertutasuna, sentikortasuna eta lanerako gogoa. Nik ospitala aukeratu nuen, hain zuzen ere, praktikak burutzeko. Oso esperientzia gogorrak eta eraberian politxak izan dituen. Erizain laguntzaile baten lanak abaniko oso zabala du. Batez ere, erabiltzaileari sortzen zaion gertutasuna. Eta norbait zalantzan balitz, aukeratu naixan arlo hau edo, nire aldetikan esango nioke etortzeko benetan aberasgarria eta gomendagarria.